kirola gustatzen zait, kirola orokorren dana gustatzen zait, eta bueno, ba, txikitatik kirolak praktikauz, eta bueno, izkinen ba, txirrindulatza aukerau, eta bueno, ba, behin ja aukerauta, ba, zaio izan ez ba, gauzak aldan ondo nahi txen, da, eta honean jo iristen hartu ez. Maia profesionen, nengo erla referenteik, txikitan bai lehen hola, euk izan ditut indura inda olako, kola, baina gaur egun ez, inorrez. Bo, bain de gauza asko da biteko, euskara bultatzeko. Komunikabideetan, euskara asko falta da. Baina asistiatea hor, bueno, ikustea telebistak, lehen euskal telebista bakarri, eta bueno, bain telebista gehiago tokiko telebistak eta are sortuta are, eta gero egunkarik, ba, bueno, berria daukeu, hitzare baukeu, argia eta olako, eta gero, ba, bueno, jendek hitzeitea, hori ezkenen hori norbea ate bat zaio, eta hoxe da, hitzeitea, hitzein ez, ba, bazabaldu itea.